Kaixo lagunok. Gaur hemen gaude itsason. Berriz Basaburuako bailara eta itsaso 70 izan ditu gutxi gora bera. Basaburuako bailara. Eta Eliza ezagutzen dago. Itsasoko parrokian gaude, sarrera ederra atzriokin beti bezala, gure arbasoa bazakiten bai, leku babestua jartzeko, zeratik hemen negua luzea da, eta atrioa dauzkate, ia gure parroki guztiak, atrio ederra. Eta 13. mendekoa, Eliza, Erdi Arokoa, gero baita ere reformak izan ditu, barruan, eta importanteena dauka portikoa hemen. Zerbait berezia badu ere bai, harritxo bat, oran, holako harri berezia portikoan baita ere, eta hemen gaude ba, sartzeko ea prest. San Pedro, no? San Pedro, bai. Hauxe da portikoa, eta hor, Krismona eta San Pedro eta San Pablo. Oso sarrera ederra dauke. Arraina, no? Arraina da ez. Bai, halako figuratxoak daude, bai. Halako figuratxo, bai, romaniko itxurako figurak, bai. Hala daude. 16. mendeko erretablo eder bat dauke Elizonek, izugarria da, manierista, 1556. urtean, Iruñeko Miguel Bakedanok egindakoa. Eta, esan genezake, oso maila haundin, estatu mailan ere, izango da, seguru asko, edo hala da, ez seguru asko, hala da, San Pedro inguruan, edo San Pedro inguruz dagoen sekuentziarik oberena eta kompletoena. Hau da, imagina guztik dira San Pedroren bizitzan ingurukoak. San Pedro baita, hemengo titularra, erdi-erdia, hor dago, imagina edarra baita ere, bere gainean errosariokoa babekina, eta goian Jesus, Maria eta Joanekin. Hemen badaude imagina garrik batzuk, San Miguel Alarkoa, Jesusen bihotza, Ama Birjina eta San Jose. Baina, benetan balio dutena die pinturek. Eta die balio haundikoak, esan dela bezala, 16. mendekoak, eta gertutik ikusiko ditugu merezi baitu. San Anton ere hemen dugu, bere txerritxoarekin. Imagina guztik ez ditugu azalduko, baino importantenak. Hau esate baterako San Pedroren martirioa da. Tradizioak dioenez, San Pedro modu hontan hil baizuten. Buruz bera gurutz hiltzatua. Beste imagina oso politie, San Pedro uren gainetan, ur gainetik oinez, Jesus nola zebilen ikusita, esan zion nik ere aldet, eta bai, etorri baino, gero zalantzak eta sortu zitzaizkion eta hasi zan itotzen. Eta laguntza eskatu zion Jesusi. Eta orduan Jesusek esan zion, Pedro, zergatik indezu zalantza. Beste hau da, Quo Vadis, San Pedro Erromara jatu zen, eta bertan persekuzio izugarria, nire honen garaien. Eta orduan, bazi joan Erromatik ieska, eta tradizioak dioenez, Jesus agertu zitzaion eta esan zion latinez, Quo Vadis, nora zoaz. Eta orduan entenditu zuen eta itzuli zen Erromara, gero martirilko zan bertan. Eta han badago aztarna bat, hanka aztarna bat, eta kapilatxo bat Erroman. Hori tradizioak dioenez gertatu zen tokian. Hemen ere agertzen da San Pedrok egindako este mirari bat, templora jatu zerarik gizon bat zegoan paralitikoa, eta Pedrok halako miraria burutu zuen jangoikoaren indarrez. Eta bea gainera denei esan ziren ez naiz ni, baizik eta Jesus piztuaren izenean egindako miraria da. Eta orain halako zea txiki bat ingo dugu, ikusteko,
zenolako pintura edarrak diren. Edo zein kasutan pintura edarrak ditugu denak. Hemen ere sagrarioan Jesus piztua dago eta oso zea elegantea da. Bataio pontea ere erromanikoa da. Eta eliza txikia da, baino oso ongi dago. Badaude baita ere pintura zar batzuk, baino orain daude erdi desitxuratuk, baino betire hor daude, azpin egondu ziren bere garaien, balio handiko pintura zar batzuk. Kanpo Santuan gaude, eta hemen besteak beste agertzen da Juan Bautista Ilarregi, Arraratzen eta igoan parroko izan duzena, eta gero mendian galduta hilda arkitu zutena. Zerua zaritza, zerua zaritza. Hemen gaude Salvadorreko baselizan, oso aspaldiko eta historian zehar oso garrantzitsua izan behartzen hemen hospital bat, peregrinoendako eta orden bat de Jerusalén, San Juan de Jerusalén. Hemen sekulako monasterioa egongo zen, Erdi Aroan, 12. mendean, eta hau bakarrik gelditzen da, aztarna hauek, oso garrantzitsuak zergatik, nabaritzen da baita ere, bere, nola esaten da, jatortasuna edo? Bai, bere jatorria. Jatorria, aldameneko, ekialdeko baitean, Beteluko San Donaton bezala azaltzen da, leio bat erromanikoa. Habain estalita dago, zergatik barrutik dauzka erretaulo bat balio gutxikoa. Denbora batekin, San Donaton egin zuten bezala, jarri beharko dugu bakarrik santua, eta ageri gelditzeko San Migueleko leioak bezala erromanikoa, ederra benetan. Eta nola etortzen ga baita erromerin. Hemen Basaburuko erromeririk importantena hemen egiten da. Gurutze guztik etortzen dira, 11 gurutzeak etortzen dira, itsasoko elizen elkartu, eta prozesioan letaniak eta santuen letaniak errezatuz honeaino. Honea aiatuta, konjuruak, bedinkazioak egiten dira. Eta gero meza santua. 2019an Artzapezpiku jauna eta dena etorri zen. Eta meza ondorean, 11etako ederra. Hemen baliak eskaintzen duena. Eta gustora egiten da. Eta hain barrutikan ere ikusiko dugu. Parajeare oso polita da, zoragarria, zonalde guztia. Ur bedinkaturako oso gauza edarra, Ave Maria jartzen duraik. Eta hemen sarrera. Eta hause da, bertako ermite barrutik. 17. mendeko erretabloa dugu. Eta hor dago Jesusen ez zeruetara igotzea. Berez Salvatore egunean, Ascenso egunean egiten da hemen erromeri nagusia. Jesus zeruetara igozela ospatuz. Atzean ere badago beste kuartotxo bat, hola ermitainon batentzago, bilatuko bagino, hor eoteko. Pinture zar batzun aztarnak ere ikus daitezke. Eta teilatuan lehen urten, errepasoa, 2019 errepaso edar bat egin zitzaion, eta momentu honetan ongi dau.
Bai, arma sarek ere ez dire falta. Eta besterik gabe, beste herriren bat bisitatu arte, ondo segi, denak, ondo segi.